Azteko eta behin eskerrak emotian bezaudeten denoi. Nik Kofabrika programa aurkeztuko dut eta ekintzailletza sozial kooperatiboa nola ulertzen dugun azalduko dut. Kofabrika Euskal Herrian kokatzen da, programa Gipuzkoako lurraldean garatzen dugu eta finantziatzaile nagusia Gipuzkoako Foru Aldundiko sustapen eta berrikuntza departamentua da. Kooperatibo Fabrika proiektu profesional eta ekimen ekonomiko edo ekimen sozioekonomikoak martxan jartzen laguntzeko programa da. 2017an abiatu zen eta dagoeneko 2 edizio burutu ditugu. Kofabrika bere baitan lankidetzan oinarritzen den programa bada eta Olatuko sareak eta Mondragon Unibertsitateko lanki institutuak antolatzen dugu 3 eskualdeetako garapen agentziekin eta EHUko Unibertsitate Publikoko gezki ikertegiarekin batera. Beraz, egitasmo honen baitan izaera ezberdineko eragileak saretzen dira, administrazio publikoa alde batetik, garapen agentziak eta Gipuzkoako Foru Aldundia bera, unibertsitate eragileak bestetik, unibertsitate kooperatiboa eta unibertsitate publikoa, eta garapen komunitario edo eta ekonomia sozialean bueltan diharduten tokiko eragileak edo lurraldeari lotutako tokiko kooperatibak. Kofabrikak edapenerako bokazioa dauka eta tokiko sistema kooperatiboak sortzea du helburu. Beraz, gure jarduna ez da mugatzen programara. Herritarren eta gizartearen beharrak modu kooperatiboan erantzunez hasi nahi genituzke modu dezentralizatuan eta tokiko eragileekin batera eta horretarako proiektu sozioekonomikoak saretuz eta ekimen publiko komunitarioak edo lankidetza publiko komunitarioa sustatu alde batetik eta bestetik kooperatiben arteko interkooperazioa praktikatuz garatu nahi ditugu tokiko sistema kooperatibo hauek. Bertan, formazioa sustapena eta saretzea landuz. Ekintza sozial kooperatiboaren esaten dugunean zer esan nahi dugu. Eragile guztion artean honako matrizia osatu genuen, orain dela 2 ikasturte, eta hor jasotzen dira, matriz honetan jasotzen dira ekintzaile sozial kooperatiboaren baitan kokatzen ditugun elementu edo eta ezaugarriak. Bertan, zedarritzen dugu zertaz dihardugun ekintzaile sozial kooperatiboaz dihardugunean. Alde batetik kolektiboa da, hau da, ez dugu uste ekintzailetza modu individualean garatu behar denik, baizik eta edo horrek bere mugak dituela uste dugu eta uste dugu kolektibotasunean egon aldela ekintzailetza sozialaren modu kolektiboan aurrera eramateko ekimen ekonomikoak eta antolaketa demokratiko bat edo eta taldean hartutako erabakiak daudela oinarrian. Horregatik esaten dugu autoeratua ero autogestionatua eta demokratikoa dela, bideragarria izan behar dela eta bideragarritasun hori ez diogu bakarrik monetarioki ero enpresa bideragarria izan behar dela esaten, baizik eta sozialki ere bideragarria izan behar da eta pertsonalki ere bai, hau da, pertsonak ahaldunduz eta pertsonei aukerak emanez. Hori lotzen dugu bizigarria izatearekin, hau da, bizitza proiektuak izan behar dituzte bertan diharduten ero ekimen ekonomiko kolektibo hauek martxan ipini dituztenak, lurraldean sustraitua eta saretua egon behar da, sustraitua lurralde baten beharrei eta eskualde baten beharrei lotuta eta saretua beste eragile batzuekin edo beste kooperatiba batzuekin. Eraldatzailea bere horretan, izan ere pertsonak eraldatuz, kooperatibak eraldatu eta horren bitartez gizartea eraldatzea du ipar, kooperatibak eta kooperatismoak orokorrean, eta horregatik esaten dugu hezitzailea ere badela, ez? Kooperatiban horrelako ekimen ekonomiko baten martxan jartzero programa baten parte hartzea, bere horretan hezitzailea izan aldala pertsonak eraldatzeko aukera eskaintzen badut ere. Diversifikatua diogunean esaten dugu diversifikatua izan behar duela ekimen ekonomiko horrek eskaintzen dituen produktu ero zerbitzuei dagokionean, hau da, ekimen ekonomiko resilientiagoak egin ahal izeteko eta ez zentratzeko dena produktu ero zerbitzu batean. Eta oinarrian, printzipio demokratiko ero kooperatiben printzipio nagusiaren baitan kokatzen den lanaren burujabetza kokatzen dugu, pertsonak euren lanaren jabe eta pertsonak euren lanaren protagonista eta erabaki ahalmenduna izateko.
Proiektu ero programari dagokionez, Gipuzkoan garatzen dugun proiektuari dagokionez, 5 atal edo 5 prozesu nagusi bereizten ditugu. Alde batetik formazio fabrika, bertan formazio teoriko eta praktikoa lantzen da 10 astetan zehar, eta hartzaileek ekonomia sozialaren bueltako formazio teorikoa jasotzen gaiz, erramintak jasotzen dituzte, ero erramintan trebatzen dira enpresa kooperatiboa martxan jarri alizeteko. Bigarren fasea, ero bigarren atala tutoretza fabrika litzateke, hor proiektuak, ero ideiatik proiektura pasatu ditugun proiektu ezberdinak akonpainatu ero bide laguntza eskaintzen zaie tutore individualen bitartez, eta dagoeneko 2 ediziotan 45 proiektu baino gehiago lagundu edo bide laguntza hori eskaini diogu. Eta 3. bat litzateke saretze fabrika esaten diguna, behin proiektua martxan jartzen denean, beran lurraldearen tokiko sistema ero tokiko sarean integratzen denean. Badira beste 2 prozesu, ikerketari dagokion eta formatzea informazioa estrategikoagoak iruditzen zaizkigunak. Ikerketa 2 zentzutan, ikerketa alde batetik eta hau Gezki institutuak gidatzen du, eta bertan parte hartzen dugu, ikerketa honetan parte hartzen dugu, Gezki institutuak, unibertsitate publikoak, lankitik unibertsitate kooperatiboak eta era berean lurraldean edo tokian dauden tutoretzak egiten dituzten pertsonek, eta hor lurralde baten beharrak identifikatzeaz gain, bestalde sistematizazioari ere garrantzia handia ematen diogu. Nola lan egiten dugun eta nola dihar dugun jasotzea eta esperientzia bera sistematatzea eta era berean erraminta berriak sortu ahal izatea ekintzaletza sozial kooperatibo horri dagokionean. Eta azken atala guretako estrategikoa dena ere da formatzaileen formazioa deitzen dugun atala. Bertan tutore ezberdinak formatzen eta diskurso bat eraikitzen goaz, eta bertan masa kritiko hori, ezinbestekoa da guretako masa kritiko hori handitzea, eta bertatik pasatu dira dagoeneko 80 pertsona baino gehiago eta 60 eragile baino gehiago. Bukatzeko hartzaileak, nori zuzendua dagoen programa. Momentu honetan 3 hartzaile nagusi ditugu, norbanakoak alde batetik, elkarteak bestetik eta enpresa eta erakundeak bestetik. Norbanakoetan 3 azpi perfil edo bereizten ditugu, alde batetik formazioa jaso nahi dutenak, hau da ideiarik ez dutenak, baina formazioa jasotzeko prest dutenak eta interesa eduki dezaketenak ekonomia sozialen eta kooperatibismoan, formazioa jaso baina proiektu bat garatu nahi duten pertsonak, proiektua garatzeko egogoz daude, baina ez daukate ideiarik, eta azkena litzateke formazioa jaso eta proiektu bat garatu nahi dute eta proiektu ideia propioa dakarte programara bertatik. Orduan, hauei egiten zaie, ibilbide ezberdinak markatzen zaizki eta horrela egiten dugu lan. Elkarteak izango litzateke elkarteen jarduna profesionalizatzea eta kooperatibizatzea, eta enpresa eta erakundetatik datozen jendeak proiektu ero barne, enprendizaiarei lotutako barne proiektuak garatzeko asmoa erakusten dute. Eta onaino kofabrikan egiten duguna. Eskerrik asko.